Estator bat e, gaur daukagun egoeraz. E, nik aitzen dut, e, ba, e, ekonomi pu, e, puntu batetik, ba, horrela egitea, ba, bueno, ba, gaitik, e, ba, ez dakit, e, inbertzorea inbertzioak erakartzeko, eta bar. Baina momentu honetan, e, uste dut, e, sensibilidade gitxiko e, e gitxi daukela e, gizartearekin. Eh? da, e, gua honen e, esan genduan e, e, rekurtzoak e, posible hasi dila, honen e, e, arira. E, Ola da eta rekurtzoa jarri da bez. E, ze proposamenak oso haulak zirian errekurtzo baten e, aurrean. Eta segaitik, ba, bueno, akaz tekniko asko daukelako, eta beste alde batetik eurak esateben e, etekinak e, garrabatzeko e, zirila, zirila e, edo dirasela, eta etekinik ez dabe garrabatzen. Hau da, e, negozio zifra grabatzen dabe energetika e, munduan, energetikako enpresei, eta bankuei komisioak eta interesak. Eta horregatik esan genduan oso dirila, eta dirasela. E, orain, errekurtzoa jarrita, ba ni pentsatzen dut auk eskagarria dala. Ze azken zinbatean, batean, hamendik eta hiru lau urte barru irabasten badabe, hori dirua bueltatu egin beharko dugu. Eta bueltatu egin beharko dugu interesekin. Eta hori bueltatzerako askanean beti herritarrek bueltatzen e, dugu hori dirua.